Bueno, arratsaldeon! Zer moduz gaude ondo? Bai, ondo, zer? Bueno, arratsaldeon eta ongitorri Aialaldeako lehenengo bideokopla lehiaketako sari banaketa eta bertsosaio musikatu honetara. Bueno, hori ba, gauza handia egin dugu danon artean, urrian hasi zineten, bertsoak prestatzen, bideoak grabatzen, bai ala ez? Bai? Eta, azkenean, guztira, 35 bideo egon dira bozkatzeko, oso ondo dago, ezta? 500 ikasle inguru, eta hor txibilizate bozkatu eta bozkatu milaka eta milaka bot egon dira, familia dana mobilizatu duzue, hasi que zorionak zuei, txala handi bat zuentzako, eta hemen ez daudenentzako ere bai, noski. Bueno, eta hori ba, esan dugun bezala, gaur dugu sari banaketa, baina sari banaketarekin batera, beste oparitxo bat ere badugu. Bertso saio musikatu izango dugu, bai? Eta tarteka, joango gara bertsoak entzuten, eta jarriko ditugu zuen bideoak ere, bale? Ados, lehenik eta behin, musikariak eta bertsolariak aurkeztuko ditut, bai? Gitarrarekin, Aintzira Gorosabel, trabeserarekin, Ainhoa Aizpurua, eta bertxotan, Oiane Perea, Arkaiz Zipitria, Unai Anda, eta Ekaiz Samaniego. Beraien agurrekin utziko zaituztet. Ez negarregin gure bertsoekin. Erreza da, ez? Berriro, venga. Ez negarregin gure bertsoekin. Euskaran alde ta kantuan ari gara eta atera nahi genituzke zuen bertsoak plazara. Arratsaldeon Aiaraldeko ikasle bihurrienak gaur zuentzako bildu ditugu gure bertsorik onenak. Aiaraldean ume jatorrak asko daudela dirudi. Zuen bideoak ikusiz baina ez zaite jarri urduri. Bozkaketaren harira orain notizia bat itzela. Aurreko baten mendibilek zion tongo egingo zuela. Estribilloa, venga. Ez negarregin gure bertsoekin. Berriro. Ez negarregin gure bertsoekin. Ilun dago bai, ala ere ari naiz, hemendik zuei begira. Aiaraldeko neska mutilak pixka bat pikoiak dira. Ez da Oskarren ekitaldia ta ez da zinemaldia.
dezake bere argia. Argi asko du egoera honek, baina hasita aitortzen. Hemengo batzuk ibili dira, fijo botoak erosten. Ze ondo hemen beroarekin, kalera ezin atera. Igual saria izan beharko zen, bidaia benidorrera. Irribarregin, gure bertsoekin, bai? Gure bertsoekin, Irribarregin. Azkena. gure bertsoekin. Bueno, ez, zutitu mesedez, la bertsolariak zutitu mesedez. Argi pixkat eskatzen dute hemendik. Non, baina? Bale. Bueno, gaurko saiorako etortzeko, lau bertsolari hauek eta bi musikari hauek, aurretik ekaitzen etxean gelditu dira, kafe bat hartu eta bertso saiora etortzeko, ezta? Baina, kafe hartu eta kalera irtetzerakoan, astensore hartu eta astensorean geratu zarete trabauta. Seirak. Gitarra, txirula eta lau bertsolari. Ea. Seirak itxita gaude, nahi baduzue jakin, ta zer egingo dugu klaustrofobiarekin. Lararai, lalai, lararai, lalai, lararai, larai, lalai, ta zer egingo dugu klaustrofobiarekin. Nik hori konpontzeko ez daukat formula, zeinen barregarria gaurko pelikula. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, larai, larai, zeinen barregarria gaurko pelikula. Naiz da soilik geratu kafea hartzeko, orain Unairi deitu berak kantatzeko. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai, orain Unairi deitu berak kantatzeko. Ta ziur datozela kartera lapurtzen, norote dago eskua poltsikoan sartzen. Lararai, lalai, lararai, lalai, lararai, larai, Larai, norote dago eskua poltsikoan sartzen. Dena pasatu nuen nik pendrive bateran, bapatean jausi zaizulotik bera. Lararai, lalai, lararai, lalai, lararai, larai, lalai, bapatean jausi zaizulotik bera. Igo gaiuan baina ez gara pobreak, ekaitzek gorde ditu sarien sobreak. Lararai, larai, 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 ekaitzek gorde ditu sarien sobreak. Ondorio hause dauka presakin sartzea, konponbidea etzen gogor zakatzea. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai, konponbidea
Katu egin behar zen sonatzeko edo, baina txirrina ere apurtuta dago. Laralai, lalai, laralai, lalai, laralai, lalai, lalai, baina txirrina ere apurtuta dago. Bideokonferentzia egin beharko dugu, txaloa berdin joko digute seguru. Lararai, lalai, lararai, lalai, lararai, larai, larai, txaloa berdin joko digute seguru. Egingo nuke zure ideiaren alde, baina barruan gaude kobertura gabe. Laralai, larai, laralai, larai, laralai, larai, larai, baina barruan gaude kobertura gabe. Koberturarik ez da baina entzun talde, iso jendea dago ateaz bestalde. Lararai, larai, lararai, larai, lararai, larai, larai, iso jendea dago ateaz bestalde. Tatea azkenik badoa irekitzen, ea segikorrika iritsi algaren. Laralai, larai, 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 ea segikorrika iritsi algaren. Bueno, basan bezala, 36 bideotik irabazleak hemen txaitugu, eta hasiko gara lehenengo biekin, bai? Ikusiko dugu bideo bat, eta gero, igoko zaete, saria jasotzera, bai? Eta lehenengoak, Artziniegatik, Arteko Gurama, 6. maila, bideoa mesedez. Parke berri bat egingo digute gure herrian, parke hori pragatzeko deno gaude irikitan. Gure etxean ez badugu gauza asko errazteko, gure herrian ez badugu gauza asko egiteko. Badabadun, badun, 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 badero, badabadun, badun, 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 badero. Artziniegan bizi gara guztia oso polita, jaietan galtzotzio, kantak, kulero eta korrika. Burutik ez gaude ondo, baina jende ona gara, asko ibilian gara, eltzeko txutxedetara. Badun, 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 badero, badabadun, badun, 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 badero. Bueno, eta saria jasotzera igo daitezela mesedez, Artziniegatik etorri da baten bat. Bai, ez da? Txalo handi bat haientzako. Bueno, bai. Artziniegatik etorri zarete, bidai luzana zuek egin duzue. Bueno, da zuentzako saria, diploma polit bat, eta gelan gastatzeko Zuaitza liburu denda laudio dagoena, materialean, handa de jolasak €1 gastatzeko. Bai? Argazki bat aterako dugu horrela, argazki bat, begira hor argazkia. Agurtu. Ai, araldean aterako zaretela, gero interneten, Por favor. Sí, bai. Eta etxara sokarra. Bueno, eta hurrengo bideoa Amurrion geratuko da. Mendiko 5. B gelako bideoa. Ea nolako gaden. Ointxe. 1, 2, 3. Amurrioko jaietan bizkotxo bat jaten, Amurrio antzokian antzerkia ikusten, Tra-la-la-lai, antzerkia ikusten, Tra-la-la-lai.
ikusten. Amurionetik gaude irribarre egiten, lagunekin parkean jolastu ondoren. La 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 la, jolastu ondoren. La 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 la, jolastu ondoren. Amuriotik nengoen plazatik dantzatzen, ta gure olentxero zegoen ikusten. Tra la la la, zegoen ikusten. Tra la la la, zegoen ikusten. Amurrioko herrian denok bizi gara, gure herrialdea oso polita da. La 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 la, oso polita da. La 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 la, oso polita da. Bueno, gora mesedez, mendiko bosgarren be, txalo handi bat zuetzako. Zuetzako saria, arkaitzek eman gizue, diploma eta €1, zuaitza liburu dendan gastatzeko. Txalo handi bat! Bueno, bertsoekin jarraituko dugu. Altza mesedez lau bertsolariak. Ekaitz, etorriena. Altza besteok ere. Oiane, Arkaitz eta Unai. Bueno, bakizue, aste santuan egiten dugu bertso barnetegia, espejon, bai? Urtero, aste santuko porretan. Eta, bueno, aurten Ekaitz, zu begirale joan zara, bai? Eta 2 egun daramatzazue espejon, eta oraindik lorik egiteaz duzu lortu. Ume oso bihurriak dira jaraldekoak. Hemen dauzkazu, guztietatik 3 bihurrienak. Ea zer daukasun haiei buruz esateko edo. Hori Ekaitz, egon da, espejoko bertso barnetegian begirale, bai? Eta 2 egun daramatzatean, eta oraindik lorik egin ezin dabil, bai? Zea, jaraldeko umeak oso bihurriak omen dira, eta hemen juntatu dira 3 bihurrienak. A ber, Ekaitz. Oian ezuk ez nauzu bateren gainatzen, mobila ekarri duzu ta daukazu hemen, ta etengabe dabil reggaetoia entzuten, reggaetoia entzuten. Reggaetoiak badaukan nahikoa meritu, dantzatzen hasi naizta, berak nau gelditu, kotxauak betaurrekoak apurtuta ditu, apurtuta ditu. Baina instintoa dauka bai Ekaitz zaharrak, zuk igaro dituzu jadanik gaur marrak, eta esango dizut utzi txiste txarrak, utzi txiste txarrak. Ahoa zabalduta agurre guzkia, txiste sarrekin sortzen baitutan guztia,
Unaik erakutsi dit dakidan guztia, dakidan guztia. Eta Unaitxorekin jadanik akabo, beti gabiltza bere gezurren esklabo, beti izkutuan baina guztietan dago, guztietan dago. Beti esaten dute niri buruz berdin, ba ez ekaitz nik hori inoiz ez atsegin, esango dizut berriz, ez dute zer egin, ez dute zer egin. Ea engainatzen dudan oiantxonik errez, eta lagundu nazazu maitia mesedez, ta zure lagunetaz ointxibatu zaitez, ointxibatu zaitez. Pozik joaten gara, barnetegitara. Ta lagunak ez dira, inoiz ere traba. Lasai ekaitz berriro elkartuko gara. Elkartuko gara. Bueno, Jane eta Arkaiz, jarri zutik mesedez. Bueno, zuek ama eta semea zarete, bai? Gaur eguerdian lekak zeuden, bainak zeuden bazkaltzeko, bai? Eta Arkaitzek ez ditu lekak jan. Amak, Oianek esan dio, orain jaten ez badituzu, afaltzeko izango dituzu. Eta afalordua heldu da, eta hortxe daude lekak, Arkaitz. Bazkaltzeko jarri dizu, berriz leka edo baina. Bazkaltzeko jarri dizut, berriz leka edo baina. Bizilaba soilik dakizu, baina, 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 baina. Eta baina, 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 diot modu egokian. Eta baina, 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 diot modu egokian. Janari gozoagoa, jartzen dute jantokian. Mai bueltara etorri eta joaten zaizu irriparra. Mai bueltara etorri eta joaten zaizu irriparra. Bagero arraina dago, hau bai dela jatun txarra. Hamburguesa eta baita, txutxe eta txokolate, pizza
saeta, txutxe eta txokolaten, zapore pila bat daude, barazkitatik aparte. Guantanamera, badira Guantanamera, Guantanamera, badira Guantanamera. Egia da ez duzula, arkaitzu jaten primeran. Egia da ez duzula, arkaitzu jaten primeran. Obe bat eskatu zazu, obe bat, Amurrioko txutxe dendan. Bazkal ordua hasita, deitzen didazu arreta. Bazkal ordua hasita, deitzen didazu arreta. Baina poltsoa daukazu, gominolekin beteta. Guantanamera, Guajira Guantanamera, Guantanamera, Guajira Guantanamera. Amurriora etorri gara, jasotzeko irrikitan. Amurriora etorri gara, jasotzeko irrikitan. Zure bertxoko plentruke, 100 euro goxokitan. Jo eze ama jatorra, benetan zara lastana. Jo eze ama jatorra, zara benetan lastana. Oraingoan gustatu zait, proposatutako plana. Guantanamera, badira Guantanamera, Guantanamera, badira Guantanamera. Goxokiak jan eta jan, ipiniko zara bapo. Goxokiak jan eta jan, ipiniko zara bapo. Baina aurreztu pagatik, dentistan fakturarako. Horretan arrazoi duzu, naizta alaitu eguna. Horretan arrazoi duzu, naizta alaitu eguna. Bale onartzen dut jango, dut nahi maite ez duguna. Guantanamera. Bueno, ba, urrengo bi bideoekin joango gara, urrengo bi sarituak, lehenengoa Laudio dela joango gara. La Milagrosa, 6. B gelako ikasleak. Guazen ikusten bideoa. Laudio jendea atsegina da, barregarria ere bai. Laudioko jaiak onenak dira, ugartekoak oso bai. Laudio parkeak politak dira, lore asko daude hemen,
kafe bat hartu gero bokata, kalean bagaude jaten. Laudioko festak onenak dira, entxerroetara goaz, Zersen plaza oso polita da, neska mutilak badoaz. Mendiak ia eta berdeak daukagu gure herrian, eskupilota ezaguna da, jolasten dugu frontoian. Euskal Herria oso handia da, Laudio herria polita, tortilla, patata, txorizoa, jaten dugu eserita. Bueno, igo daitezela, La Milagrosa, 6. B, non daude? Apa, txalondi bat zuentzako. Zuei, saria, Ekai Samaniego jaunak emango izue. Txalondi bat. Bueno, eta horrengo bideoa, Orozko aldera. Orozko aldekoak bidali digute. Orozko, hortxe bideoa. Zikloan montatuta, jendea oiuka, eta jaiztean daude zora biatuta. Buru handiak datoz, zumberan jatloz, korrikaiako gara, atzetik baratoz. Egiazko ditugu Orozkon, kalean zaudenean oso adi egon. Bueno, Orozko, batzuk badaude hortik, ezta? Igo daitezela mesedez. Saria, arkaitzek emango izue, zuen irakasleak. Txalondi bat, apa Orozko. Aterako gara? Bai. Pentsatu dugu hirugarrena zegoela, edo? Hau badabil ez. Bueno, jolas bat egingo dugu, voluntario bi behar ditut. Venga, bat eta bikiko, ja, ona, venga. Bueno, hemen dauzkagu, artista hauek. A ber, zuen izena, esan behar usta, a ber. Karlai, Alex. Bueno, asmakizunetan jolastuko dugu, bai? Banan. Zu lehenengo, hemen, atxeden hartzen. Descansito, venga. Bueno. Zuri, bueno, nik erakutsiko diet aiei kartulina bat, bai? Dago zerbait jarrita. Eta, bi bertsolarik emango izkizute pistak. Zu saiatuko zara asmatzen, zein den, bai?
Ikusten da, ezta? Ikusten da? Ez dut dira, unai eta. Unai eta eka ez mesedez? Hau da, baitu? Bai? Ez esan, Tori. Hortxe, venga. Hala. A ver. Gure pertsonaia da oso jatortxoa, badauka seriea eta bideo jokoa, larai, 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 Pista ona emateko haze alegina, nire pista ona da kolore urdina, larai, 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 kolore urdina. Maratoia egin gabe ezin du kumplitu, eta txamponak oso gustokoak ditu, larai, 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 gustokoak ditu. Izenari pista bat, ta ez jan burua, bere izena da gaur, iaia soinua, larai, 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 iaia soinua. Zapatiak gastatzen Kristoren artea, eta gustukoa du lupina egitea, larai, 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 lupina egitea. Urdina da bera bailitz itxasoa, eta gainera dauka kriston pelazoa, larai, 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 kriston pelazoa. Asmatzeko oraingoz dugu arazorik, horretarako ninago begira eta sonik, larai, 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 eiten diot sonik. Oraindik ez dakizu zenolako mina, korrika egiten duen pertsona urdina, larai, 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 pertsona urdina. Oso, apala. Bueno, venga, hurrengoa! Buelta man! Eba. No, azten zara zu hain, no egiten dugu. Azten zara zu hain, edo... Bai? Nahi duzuna, oza, Ahí va, lagun. Nola duzu izena? Apala. Telesail ezaguna ETB-en da egon, abestiak zioen honela prom-pom-pom, larai, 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 honela prom-pom-pom. Gure pertsonak jaitu kuadrilla ederra, eta etxeko lanetan da oso alperra, larai, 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 da oso alperra. Berarentzat gauza bat
oso tipikoa, bada erabiltzea, ate magikoa, larai, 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 ate magikoa. Doraemon. Doraemon da! Txalo bero bat! Oso ondo! Ez, ui. Doraemon izan altzen asmatuta tita, baina nor dago baiti ondoan jarrita, larai, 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 ondoan jarrita. Nobita. Bai, ondo. Txalo bero bat! Txalo bero bat, oso ondo! Bikote! Egunetan da klase. Gure eskola egingo dugu, ta beraz gora bihotzak, ordu beteko patioa eta merienda on bat denontzat. Eta nik ere ederra daukat konponbideen zerrenda, nire ametxetan ikasturtea abenduan bukatzen da. Jolastokia ordu beteta, nik daukat ere pozima, jarri daitezke bi koltxoneta eta 3 tirolina. Eta ekaitzek esan gixara aldatuz astearena, izenak berak esaten digu, azkena aste azkena. Eta asko zobeto egongo gara nireran ospera, fiki gaztelera ingelesa ta matematikak fuera. Asko zobeto egon gaitezke, gure osasunak ordez, bizkarrak ezapurtzeko jarri, butakak aulkien ordez. Eta ikasgai berri bat dugu gaur behintzat nire arabera, ta ikasgaiaren izena da Laudion jaietan atera. Ta ez egoteko beti umeak heldu txungo baten menpe, ikasleak irakasleei klase emango diete. Ahaztu azterketak ahaztu, ere asteroko fitxak, eta ordu bat izan beharrean, 4 ordu bertsolaritza. Eta Unai Mendibil izango dugu islakaslea hor, erakutsiko die seguru, beti ondo beti jator. Eta beste gauza bat konpondu egin beharko da tira, jantokian ia egunero donutxak egongo dira. Hemen gabiltza gure eskola, aldatu eta aldatu, irakaslentzat etxeko lanak, ta ikasle kobratu. Hitzekin dagoeneko behintzat ni nazkatu egin naiz jada, utzi hitz egiteari eta goazen denok iraultzara.
eta egon gaitezen guztiok, klaserik gabe seguru, adreiuak jarrita eta guzti, eskola itxiko dugu. Bueno, zuzendari honak izango dira hauek, ezta? Bueno, jarra dezagun aurrera, urrengo bi bideoak jarriko ditugu, bai? Lehenengo, aiarara joango gara, Etxaurren ikastolako gorriak taldeak, bai? Herriko parkean lagunekin gu jolasten, diskutaketan jolasan norbait lurrera berotzen. Ikastolara badator tximino bat bizikletan, tximinoa bizikletan dauka kotxe bat gainean. Badun, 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 badero, badun, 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 badero. Gure herriko tabernan bililik gara biratzen, herri ibili gara baina ez ditugu aurkitzen. Herriko jaietan petardo pila botatzen, baina gero gure etxean ez dugu ezer kontatzen. Badun, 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 badero, badun, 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 badero. Venga, igo daitezela, Etxaurren gorriak, badadortik. Txalo handi bat egizako, apartistak. Eta, saria, Kaisa Manego jaunak emango izue. Jarra gaztiago. Bueno, eta gaur daukagun azkenengo bideo saritua, Urduña aldera joan zaigu. Aintzinako Andramari bosgarren mailako gela, ez dakizen bat 1000 boto jaso dituzenak, txalo handi bat bideoa ikusiko dugu leheneko. Gure Bizkaiko hiria dugu zaharrena, eta mundu osoan dugu politena. Tralaralai dugu politena, tralaralai dugu politena. Ondo pasatzen dugu 8 maioetan, lagunekin jolasten gaude barraketan. Trialalalai gaude barraketan, trialalalai gaude barraketan. 8 maioko festan ez dago eskola, festan ibiltzen gara ez zaigu asola. Trialalalai ez zaigu asola, trialalalai ez zaigu asola. Orduñan bizi gara telebistarekin, Bobertukoa ikusten Patriziorekin. Tralalala, Patriziorekin, tralalala, Patriziorekin. Venga, Urduñarra, gora! Antzineko Andramari, txalo handi bat! Saria Unai handak emango izue! ¡Apa, equipo! Bueno, eta beste sari bat badago, baina hori alearena izango da, aleak banatuko duena, hori izango da, Latiorroko 5. mailako beste bideo bat, bai? Ez diatorri ez da, ez daude hemen ez da, bai? Apa gora, venga!
Latiorro, bosgarren begela. Torri dia? Txoin, ez dago bidea. Bueno, eta bideo hori ikusiko da, aleako finalean, Gasteizen, bai, orain, txalo handi bat, jasotzera saria, bai? Gora, diplomata. Eta bestea jasoko dutela, bai? Apa, Latiorro! Bukatzen goaz, baina hori horretik jolas batengo dugu, bai? Eskatuko izuegu, lehenengo gauza argi pixka jartzea, eta danak zutik jartzea. Danak zutik. Bai. Etor daitezela, Unai eta Oiane, mesedez? Ekaitz eta Oiane, mesedez? Bueno, bi hauek, zuetako bat aukeratuko dute, eta joango eta joango dira deskribatzen, bai? Orduan, adibidez, esaten badute aukeratugun pertsona ez dauka jertxei gorria, ba jertxei gorria daukanak eseri behar du. Ile luzea dauka, baile motza dukatenak, bera, ulertu dugu? Venga, apa! Karo, zutik ez daudenak deskabilifikauz, zuzenean. Gure pertsonak daukan, bai irriparra. Gure pertsonak daukan, bai irriparra. Pista bat emango dut, ez du bizarra. Pista bat emango dut, ez du bizarra. Eta hotz pixka bat zuen lehen etxean. Eta hotz pixka bat zuen lehen etxean. Argatik jantzita dauka berak jertxea. Argatik jantzita dauka berak jertxea. Esplikatu gurasoei ez badakite. Esplikatu gurasoei ez badakite. Jertxearekin ez daudenak eseri mesedez. Rima gabe, hola. Jertxearekin ez daudenak eseri mesedez. Estiloarekin dauka hartu azita. Estiloarekin dauka hartu azita. Horregatik ez da etorri beltzez jantzita. Horregatik ez da etorri beltzez jantzita. Beraz gure pertsonaia nahi duzu jakin. Beraz gure pertsonaia nahi duzu jakin. Onaino etorri da kolorearekin. Onaino etorri da kolorearekin. Koloreak ditu hemen ia amaika. Koloreak ditu hemen ia amaika. Baina ez dara manada animal printa. Baina ez dara manada animal printa. Egan noa ta egan nator. A ber, zutin hor dago? Ta egan nator. Ego aizea
Bueno, pista bat emango dut, ulertu dedin. Bueno, pista emango dut, ulertu dedin. Pertsona hau etorri da marratxoekin. Pertsona hau etorri da marratxoekin. Eta ere jantziko du bizera gorri. Eta ere jantziko du bizera gorri. Bere estilo pixkatxo bat eskatzera etorri. Bere estilo pixkatxo bat eskatzera korri. Ta beraz badaukagu guk txapelduna. Ta beraz badaukagu guk txapelduna. Bueno, hobeto esan da biseraduna. Bueno, hobeto esan da biseraduna. Egan noa ta egan nator. Egan noa ta egan nator. Ego aizea bezain aldakor. Ego aizea bezain aldakor. Bat umeekin eingo dugu beste partida. Umeekin eingo dugu beste partida. Euskaraz hobeto moldatzen dira. Euskaraz hobeto moldatzen dira. Hemendik ikus daitezke hainbeste bala. Hemendik ikus daitezke hainbeste bala. Eta gureak jantzita dauka txandala. Eta gureak jantzita dauka txandala. Gure umeak badauka kriston klasea. Gure umeak badauka kriston klasea. Kasu honetan dauka hile luzea. Kasu honetan dauka hile luzea. Ea noa? Errepikatu behar dut ze gauza itzela. Errepikatu behar dut ze gauza itzela. Ile luzea daukala banik bezela. Ile luzea daukala banik bezela. Ordenatuko gara oso gustora. Ordenatuko gara oso gustora. Irtetzen bazarete hor pasillora. Irtetzen bazarete hor pasillora. Hile luzea dauka ta egan dator. Erdira. Hile luzedunak ta egan dator. Ego aizea bezain aldakor. Ego aizea bezain aldakor. Txapelketa egitea hori da honena. Txapelketa egitea hori da honena. Ea egiten duzuen zuaitzarena. Ea egiten duzuen zuaitzarena. Erori gabe. Eta orain badator bai urrengo txanda. Eta orain badator bai urrengo txanda. Ba gure lagunak ez du berez bufanda. Ba gure lagunak ez du berez bufanda. Eta gainera gauza bat ez du ba egin. Eta gainera gauza bat ez du ba egin. Antzokira ez da etorri koletarekin. Antzokira ez da etorri koletarekin. Betaurrekoak ere ez ditu ekarri. Betaurrekoak ere ez ditu ekarri. Ta horregatik eseri ikaragarri. Ta horregatik eseri ikaragarri. Koleta gabekoak geratu erdian. Koleta gabekoak geratu erdian. Txalo bat jasotzeko
hemen antzokian, txalo bat jasotzeko, hemen antzokian. Eta batzuk badijoaz, hola antzean. Gora, gora. Eta batzuk badijoaz, hola antzean. Gora, gora. Marradunak jarri behar ditut trantzean. Marradunak jarri behar Me encantatu behar ditut duzu. trantzean. Egan noa, egan nator. Egan noa, eta dantzatu, ta egan nator. Ego aizea. Bezain aldakor beste bat. Egan noa. Ole, oso onak zarete. Bueno, ondo pasa duzue? Hau da zuen saria, txalo bero bat beraientzako. Oso ondo egin dute. Ondo, ibili. Rikasko. Uste du batzuk koletak soldatu dituztela igual, eta hori baina. Bueno. Kaosa eta Ona. Bueno, eta honen bestez, amaierara heldu gara. Eta amaieran bakizu, eskerrak eman behar ditugu ere. Eskerrak Amurreko udalari, eskerrak Arabako Bertsozale Elkarteari, eskerran handia aiaraldeari, eskerrik asko zuei, ikasle maiteok, hemen ez zaudeten hori ere, eskerrik asko ikastetxe, tutore, irakasle, guraso, guzti hoi. Gozada handi bat izan da, benetan, eta jarrai ezagun euskeraz kantatzen eta euskeraz bizitzen. Bertsolarien agurrekin utziko zaituztet. Agurra eta txera, egon. txuin pixkat, bai, utziko iguzu agurtzen, kantuan, bai. Zuen herrian eginda gero, horren beste propaganda. Antzoki hontan bertso bideoek egina dute eztanda. Ederra izan da aurta guraso, bertsolariek hola dioten plazerra handia izan da. Bihurtu gara momentu batez, ia holtzan alkate. Desentonatuz eta jolastuz, gozatzeko zenbat tarte. Bideokoplak, musikariak eta bertsoak bitarte. Eskerrik asko ondo jarraitu eta hurrengo bat arte. Zelako lana izan duzuen, aurten zuen ikastetxean.
ikastolan. Berdin grabatzen zein propa egiten, beti prest egiteko lan. Ze jende jator aiaraldean, segi ezazue olan. Segi kantatzen berdin klasean, ta berdin bertso eskolan. Euskal Herrian jaio ginen ta, olagoaz guazten. Naizta helduek batzutan gauzak, ez dizkiguten errazten. Zenbaki pila eta formula, mapen izenak ikasten. Ondo egiez portatu eta segi euskaraz jolasten. Bukatu aurretik horko bineskak, hartu nahi nituzke aintzat. Musika tresnak erabilita, josten pentagramen ertza. Kantatzen ez, beraiek jotzen, ondo badakite behintzat. Artista hutsak ditugulako, txalo bero bat